Estalita. Arteak berez beharrezkoak ditu areto txikiak, hurbiltasuna duten gune horiek, eta ez bakarrik hasieratik talde gazteak eta berriak hazteko, baizik eta gero ere jarraikortasuna eman eta egunerokotasunean garrantzizkoak direlako talde handi zein txikientzako hurbiltasun hori duten gune hauek. Y hemos decidido en Zuloa organizar una pincha vermut, pues estamos totalmente en contra del decreto, que bueno, al parecer se están dando pasos para quitarlo y bueno, nos apoyamos completamente la iniciativa y esperamos que venga gente y que lo pase bien. Ematen du alde batetik indartu gaitu, ze batu gara musikariok eta hori ez da askotan gertatzen den zerbait, askotan bakoitza ari gara bere edo gure gauzetan eta honek eragin du batzea eta alde horretatik oso positiboa izan da guretzat, eta gero gainera ikusita batzeak ekartzen dituela emaitzak eta lortu dugula horren zentzugabea zen zerbait atzera botatzea, ze berez ez da lorpena, baditugu beste gauza batzuk oraindik jarraitzeko protestan eta lortzen, baina gutxienez atzera pauso bat zena argi eta garbi, lortu dugu berriz ere aurreko egoerara eramatea. Parte hartu nahi izan dugu Arteak Ireki egun honetan. Hasieratik bat egin dugu mugimenduarekin, ze iruditzen zaigu planteatzen zen dekretu berri honek ez zuela inongo zentzurik. Pues porque al final el músico es el que en los comienzos, donde termina empezando a tocar, es en los bares y es donde sigue muchísimas veces después con los años. Ez da behar, joatea, jaialdi handi batera musika ona entzuteko, eta gainera, holako lokaletan, musika zuzenekoagoa da, giro desberdina da, sortzen den, giro berezia eta eskertzen dela, publiko bezala eta baita ere artista bezala. Gaurko eguna, egun berezia da nik uste dut, alde batetik, dalako erakusgarri zelako mobilizazio politak egiten ari diren, 50 herritik gora uste dute ari direla gauzak antolatzen egun guztian zehar, eta oso ederra da, ez? Sí, como Lindy Hoppers, que nos encanta bailar y queremos apostar también por más música en directo en Gasteiz, porque, bueno, ya veis el ambientazo que se hace, entonces queríamos salir a la calle para demostrar que, nos importa y que no estamos de acuerdo. Sí, la verdad, hoy un día, queremos que sea un día básicamente para celebración, también seguimos con reivindicación y ya tendremos tiempo esta semana de leer detenidamente en qué consiste lo que soltó ayer la consejera de Seguridad, para hacer una valoración más detallada, pero hoy creo que queremos es celebrar. Hay alrededor de 100 actos a lo largo de toda Euskal Herria. Agradecer a todo Euskal Herria, a todo el pueblo, a todas las personas que han decidido ellos y ellas mismas llevar adelante una serie de actividades en sus locales, ya sean conciertos, ya sean kalejiras, ya sea lo que sea. De verdad estamos muy agradecidos porque yo creo que no pensábamos llegar hasta donde se ha llegado.